Bueno, arratsaldeon guztioi, ongitorriak. Gaur Koldo Mitxelenako kulturako islaria, Ana Isabel Ugalde Gorostiza izango gu. Berak esaten du, aritua dala artean, nik uste dut aditua. Doktore gotesia indu, lizentziatua, maistra izan dakoa, irakasle, batxillergoan, unibertsitatean, dana pairatu du. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik, Ana Isabel, eta mi esker zure ekarpenagatik, eta seguro nago ingo diguzula aurkezpen polit bat. Beraz, ongi etorria ematen diogu, eta besterik gabe pasatzen dizut hitza. Nik ere eskerrak eman garrizkizuet, konbidatzeagatik. Plazer bat. Nahi baizu hasiko gara... Atrila jarri didate eta atrilera joango. Osongi, eskerrik asko. Ez zaituzte da, azpertzen. Bueno, titulua ikusten duzu dela Euskal Herriko Andre improvisatzaileak. Ez dut ipini bertsolariak. Agian norbait, argituko zen, ez da? Bertsolari ez duelako irakurri, entzun, ikusi. Guk hor daukagu, guretzako, euskaldunontzako, bertsoak eta gustatzen zizkigunontzako figura importante bat, ez da? Emakumezkoa eta bertsolarien txapeldun, Euskal Herriko bertsolarien txapeldun. Badirudi hori dela improvisazioaren, euskaldunon improvisazioaren, mailarik gorena lortu duena, ez da? Tala ere nik aurrekoi ez diete deitu bertsolari. Saiatuko naiz, azaltzen zergatik ez didan deitu bertsolari. Goituta gaude horrelako figurak ez, mikrofonoaren aurrean, kantuan, mutila ezaguna dena, zein neska, gaur egun berdintasunean ari dira mutilak zein neskak bertsotan. Neskak ere bai, ezagunak denak, ohituta, denak hor jarrita, eta gai jartzaileak esaten duenean, Maialen, edo Andoni, zuek, zu izango zara ez dakizer, beste izango da badakizer. Hori da guretzako gaur egun bertsolaritza dena. Baina hori izan da betik. Hori da galdera. Orduan, saiatuko naiz, bertsolaritza zer izan den, zeri deitu izan diogun bertsolaritza, eta gero joango naiz, 15. mendetik 19. mendera arte, zer egin duten emakumeek improvisatzen. Zer da bertsolaritza? Berak esan duen moduan, historialaria naiz formazioz, eta niri dokumentuak eta olakoa gustatzen zaizkit. Artxibotan agertzen direnak, eta horiek direlako guretzako frogak. Frogak. Bestela, novelak edo izan daitezke, baina frogak. Betik esan izan da Euskal Herrian, bertsolaritza dela euskal kulturalen adierazpen bat, eta hala identifikatzen gara euskal hiztunok, ahozko literaturaren parte ere badela. Gaur egun ostera, nahiago dute esatea genero erretorikoa dela, ondo hitz egitearena, ahozkoa, kantatua, bertsoak kantatu egiten dira, eta gaina bertsolariak trebeak izaten dira. Nahi dutenean publikoa engantzatzea badakite bukaeran ze doinu mota erabili behar duten, ez da? Denok kanta dezagun. Eta bapatekoa. Eta zergatik esaten dugu genero erretorikotzat hartzen dela? Bertsolaritzen asmoa ez talako testu literarioak asmatzea. Naiz eta badirudien gaur egun dagoen mailarekin, ez dakit gainditzerik dagoen, oberik egiterik dagoen. Baina gehiago bilatzen dute entzuleengan emozioak, edo barrera egitea, edo emozionatzea, besterik gabe, haize polita den, ez da? Baina jiji jaja egiten dugunean, eta hitzetik hortzera eta gertzen direnean, mundu guzti irribarretxo goten da, bertsolariak lortu duelako, ez da? Emozio hori eragitea. Hori egiten dutenei, euskalkien arabera izen desberdinak ematen dizkiegu. Hor ipini ditu nahi batzuk,
Bertsolari, bersolari, Debagoienean adibidez, ni Debagoienekoa naiz, bersolari esaten dugu, ez dugu esaten bertsolari. Bersolari, bertsulari, bertsulari, bueno, denetik ipini dut hor, koplakari, koblakari, koplari, koblari, denetik. Eta denak dira antzerakoak. Zer dute izen guztiek? Atzizki bat bukaeran ari. Bertsolari, koblakari. Eta zer da hori euskeraz? Eta hartu dut Euskaltzaindiak berak orotariko euskalistegian ematen duen definizioa. Da gorriz ipini dut. Bertsoak ogibidez edo zaletasun nagusiz egiten dituena da bertsolaria. Zein da botikaria? Botikan egoten dena, eta botikari buruz dakiena, eta emango diguna, ez? Zein da txistularia? Ofizioz edo txistua jotzen duena. Bertsolaria da, bertsoak ogibidez edo zaletasun handiz egiten dituena. Hori egin dute gure aurreko Andreek? Ez. Ez dute hori egin gure aurreko Andreek. Parkatu, ez nahi ni oso trebea. Agozkoa edo improvisatua da soilik? Ez. Hori ipini du, tradizio idatzia etzaio arrotza egiten. Hurrengo diapositiban hobeto ikusiko dugu. Eta zergatik etzaio arrotza egiten? Batez ere, 18. mendearen amaieratik lehenago ere bai, oso arrakastatxoak izan zirelako, Donostian ere bai, bertso paperak, kanta paperak, bertso berriak, ferietan saltzen zirenak. Eta guk ezagutzen baditugu Xenpelarren edo hainbat bertsolari ezagunen obrak dira idatziz jarri zirelako. Bertsoek daukate handicap handi bat, eta da, ez baditu inork jasotzen, ez dakigu egon direnik ere. Ahozkoak direlako gehienak. Orduan, ezagutzen baditugu, adibidez, Xenpelarrenak, dira, Xenpelarrek gehienak, bertso paperetan saldu egiten zituelako, jendeak erosi, eta buruz ikasten zituztelako. Nire lankide batek, esaten zuen, etxeko osabak, Xenpelarren bertso guztiak denak buruz ekizkira. Nola? Bertso paper hauekin. Eta bai idatziak, bai improvisatuak, betik kantatu daitezke. Eta gainera, askotan ipin egiten du, zein den bertso horiek idatzi dituenak pentsatu duen musika. Beraz, dena eginda dago. Musikak ezagunak dira, aire ezagunak dira, eta horrela saltzen zituzten, eta horrela kantatzen zituzten. Eta niri izugarri gustatzen zait Amorizak ematen duen, Amoriza ere oso trebea da, ez bakarrik txapelduna izan delako eta trebea delako. Baina oso modu laburrean ipini zuen zer den bertsolaritza beretako. Neurria behar dugu. Zerbait ikasi behar dugu bertsolaritza, da 7, 6, 8, 10, txikia, handia, 8koa, neurriak, errimak behar ditugu. Potoa da, errima ez denean ondo egiten. Eta zenbaitek oso bertso bikainak egin dituzte, baina, nire herriko batek 2 poto egin ditu eta 5. geratu da, Gipuzkoakoan. Neurriaz, errimaz, kantatzea. Hori da bertsolaritza. Horra zer kirol mota den bertsolaritza. Kantatzea, hitz neurtuekin eta errimekin. Bestela gaina belarrira ere gaizki ematen digu. Hor ditugu, garai bateko Pedro Maria Otañoren bertsoak. Ikusten duzuen, nola dauden, Zailorekin pegatuta, tolez eginda, apurtuta. Hoi ziren bertso paperak. Beraz, Pello Mario Otañoren bertsoak ezagutzen baditugu, olakoei esker, idatziei esker. Berak bapatean egiten zuen, baina hauek ere egiten zituen. Eta hauek salduta bizi ziren. Saldu egiten ziren, salduta erosi. Otañorenak, Xenpelarrenak. Gu gaur egun Xenpelarrek idazten dugu, baina begira nola idazten zuten bere garaian, denetarikoak. Kasu honetan daukagu, Valentin Berriotxoari buruzko bertsoak, edo bertso berria Pedro Maria Otaño jarriak. Begira zein luzeak diren. Behin erosi ezkero,
mamia behar zuten, luze kantatzeko behar ziren. Zer diote bertsolaritza aztertu dutenek? Bin ideia nagusi egon dira errotuta. Bata, leku ona zen esate zuena, neolito garaiko artzaintzan zegoela jatorria, artzainek oso zaleak zirela bertsotan egiteko. Nik zarrei eta entzun izan diet artzainak oso onak zirela bertsotan, nekazariak ez, eta oraintsu irakurri nion bati, arrantzaleak ere ez. Bestela, ontzian gaizki zeukatela, azarretu ezkero bertsotan. Askotan bertsoa zirelako desafioak, jiji jaja, baina ziria sartzekoak ere bai. Eta bestela etzegoela bizitzerik, ontzian bertsolariak izan ezkero. Eta bertsolaritzaren lehengo aipamena, gaur egun gu bertsolaritza ezagutzen dugun modu honetakoak, dira 1800 ingurukoak. Iturriak ez dira ados jartzen. Iztuetak zioen, Fernando Amezketarrari buruz, 1789an Josuela Azpeitira, hitz neurtuetan jokatu behar zuelako Azpeitiko batekin. Dirudienez ez zitzaion agertu aurkaria, eta kalean ikusi zuenean, bota zizkion bertsoak. Eta horiek jasota daude. Hori, Fernando Amezketarraren bertsoak, iztuetak jaso zituen. Eta gero Gorozabalek esaten zuen, 1800 batekoak zirela. Orduan, 1800 ingurukoak dira, gaur egun ezagutzen ditugun parekatzeko moduko testigantzak. Beste evidentzia bada, paper kultuetan ez dutela lekurik izan, bertsolariek. Gehienetan mespretxua eta gutxiespena. Dokumentazioan ere gehiegi ez dira agertzen. Eta agertzen direnean, beti dira mozkor, arlote zamarrak, zagardotegietan, txirrita, gizen, handiak esan, da jiji jaja, lan gutxi, eta horrelakoa izan da bertsolariaren irudia. Baina poliki-poliki ikerlariak hasi dira beste ideia batzuk aztertzen, edo eskaintzen, eta hauetariko bat izan zen Jose Azurmendi. Eta Jose Azurmendik esan zuen, jartzea bertsolaritzaren sorrera 19. mende hasieran, bertsolaritza pobretzea zela. Aurretik ere bazirelako, hitz neurtu horiek egiten zituztenak agian beste modu batekoak. Esaten du, behin 18. mendea ezkero guztiz arrotuta zegoela Euskal Herrian bertsolaritza, musikarekin batera garatu zirela, bai musika, bai bertsoak elkarrekin joan zirela betik, eta egileak zirela zein gizonezkoak, zein emakumezkoak. Eta gainera, alfabetatuak eta alfabetatu gabeak ere bai. Txirrita bera alfabetatu gabea zen, baina bere iloba batik kantatzen zizkion bertsoak eta bere ilobak idatz egiten zituen. Orduan, topatzen zituzten bideak horrelakoak egiteko. Badago beste ikerlari bat, bertsolari errante eta idatzi duena, Jose Carlos Enríquez, eta honek esaten du bertsolaritzaren indarra dagoela Euskaldunon ahozko komunikazioaren esparruan. Urte luzetan alfabetatu gabeak izan garela Euskaldunok, eta idatziz gutxi geneukanez, ahoz egiten genituela gure komunikazio horik handienak, edo asko behintzat. Eta gaur egun egiten den bertsolaritzaren oinarria dagoela aurreko kanta, kopla edo bertsoetan. Badu gau beste ikerlari bat, Patri Urkizu. Patri Urkizuk izugarri ikertu du iparraldea, iparraldeko kantak eta bertsoak, eta Patri Urkizuk esaten du, kultua, eskultua, oso zaila dela mugak jartzea poesia kultuaren eta eskultuaren artean, eta zenbat eta gehiago ikertu, orduan eta zailagoa dela bereiztea hau da produkzio kultu bat, hau da produkzio herritar bat. Eta begira dauekin bukatzeko, Carmen Larrañagarekin bukatuko dut,
Eta Carmen Larrañagak emakumeen bertsolaritza ikertu zuen, bereziki 19. mendetik honakoa, eta honek ere bere ikerketa ez zuen egin arlo literariotik, egin zuen arlo historiko-soziologikotik, eta honek esaten zuen bertsolaritza kokatzea plaza, Sagardotegi, tolakoetan pobretzea zela, emakumeek egin dituztelako bertsoak edo bertsoetan egin dutelako eura gustorago sentitu ziren lekuetan. Eta adibidez, agian zuentzako ez dakit ezaguna denala ez, baina monjen produzioa ikertu zuen. Egon direlako monjak bertsoak egin dituztenak. Eta guk elizetan kantatzen ditugun kantu batzuk ere, bertsoak dira. Eta egite ezagutzen duzuen Agur Jesusen Ama. 8 txiki bada. Beraz, bertsoak elizarako ere balio dute. Eta az gaitezen ja gaian sartzen. Bueno, titulu ipini diot Andreen kantagintza, konplagintza, bertsogintza, lehen aurreratu dizuet. Gaia oso konplexua da. Eta zergatik da oso konplexua. Inork ez baditu jaso, ez dakigulako egon zenik ere. Asko dira lan anonimoak, zeinek egin ditu, gizonak ala emakumezkoak. Izaer herrikoia dute. Askotan gordetzen dira handikien kontuak, eroienak eta holakoak. Baina beste batzuetan jente arruntak egiten zituen eta ez dira gorde. Eta guk ezagutzen duguna da 15. mendetik honakoa. Eta hasiko gara, gaur egungo bertsolarien aurrekariak izan direnak eta bapatean zihardutenak. Hasi behar dugu Andre erezigileekin, Andre ereziak. Andre hau dira erderazko plañideraz. Izenak dira denetarikoak. Hiletari, erostari, negarkantari, hauendari, adiagile, adiazale, adiakari, minduri, deitoratzaile, denetik. Ia herri bakoitzean izen bazeukaten. Eta hiletetan egiten zuten lan emakume hauek. Eta kantatzen zituzten, etxean sortutako heriotzak eragindako mina. Etxe batean heriotza sortzen denean, min egiten digu denoi, eta orduko hiletak eta gaurkoak ez zeukaten zerikusirik. Orain dana da, negar ere osta egiten dugu, ezin, eusten hortxe. Orduan ez. Orduan igarri egin behar zen, triste zeudena eta negar egiten zutena eta hileak tiratu, arteria urratu, denetik egiten zuten hiletetan. Eta horiek ziren ereziak kantatzen zituztenak. Kantatzeaz batera guzti, espektakulu hori eman behar zuten. Dirutruk egiten zutenak ere bazeuden. Gehienetan etxeko emakumeak ziren, bazegoen horrelako lanaren banaketa bat. Gizonezkoek zerraldoa eraman eta horrelakoak egiten zituzten, eta emakumeen lana izaten zen, hildan gorpua garbitu, txukundu, eta gero hiletetan zalaparta ateratzea. Gizonezkoak ere baziren, gehienetan Andrea, baina gizonezkoak ere bai. Eta ipini dizuet, Euskal Herritik kanpoko irudi bat, gaia da unibertsala. Kultura guztietan. Egin dute eta egiten da. Eta ipini dizuet Egiptokoa. Hoi dira Egiptoko hilobi bateko deitoratzailea, hauendari, negarkantari, horrelakoak. Beraz, gurean ere baziren horrelakoak. Konserbatu ditugunak dira Garibaik, ezagutuko duzu, Esteban de Garibai, arrasateko historialaria, denetik egin zuen, baina bere memoriaz liburuan oso liburu atsegina da, testigantzak eskaintzen dituelako. Eta bera Garibaik zioen, son endechas de mujeres que por conservación de esta vejez las he querido referir aquí. Bera bazekin zerbait bitxia egiten ari zena, eta esaten zuen Andreen lana zela,
eta berak jaso zituela. Berak jaso zituen bi bakarrik. Ez daukagu askorik, baina daukaguna da, bi. Alde batetik Santxa Otsoa Osaetakok, bere senarra izan zuen hizpide. Senarra bandoen arteko gerretan parte hartutakoa zen, bandoen arteko gerretan bizirik atera zen, baina 48an izan zen gure herria errezutenekoa, eta 74 Aramaiokoek hartu eta akabatu zuten senarra. Eta horiek dira Garibai jaso zituenak. Eta beste erezi batzuk jaso zituen, hauek desberdina dira, Milia Lasturkorenak, Milia Lasturko hau umea eukitzerakoan hil zen, dirudienez senarrak omen zuen ja amoranteren bat, eta etorri zen Miliaren aizpa, gure arrasatera, Mondragoera, eta aizpak eta koñatak elkarri kantatu zizkioten haundiak. Eta badago beste bat, Alostorrekoa, Debakoa, eta honek kontatzen du, hau ahoz-aho kontserbatutakoa da. Debako Alostorrekoa, Usua izeneko neska, aita Mauruen gerrara joan zen, 7 urtetan han egon da gero etorri zen etxera bueltan, eta non entzuten duen tabernan, Alostorrean ume bat jaio dela bera gerran zegoenean. Total. Emazteak sinetzi nahi arazizion senarrari, alabaren umea zela, baina zan berak beste batekin sasiko ume bat eukizuelako. Eta alabak kantatzen ditu, erezi hauek senarrak hilplantak egin zituen, eta senarrari eman zion adulterio horren berri. Eta ipini ditut, hemen ekarri ditut Garibaik kontatzen dituenak. Garibairen liburu batekoa dira, la parcialidad de Martín Báñez en la gran batalla vida de Mondragón, por julio del año pasado de 1448, eta gero gorriz ipini dut, Doña Santxa Otsoa Osaeta hizo gran llanto. Imagina ezazue, Eliza inguruan, ze zarata eta ze gongo zanan, Muy usado en este siglo, 15. mendean. Por la desgraciada de Martín Báñez, su marido, y Soledad suya y de sus hijos. Y cantó muchas endechas que en vascuence se llaman heresía. Berari esker dakigu, ze izen hartzen zuten kanta hauek. Y entre ellos se conservan hoy día algunas en memoria de las gentes, da berak amari jaso zizkion. Ikusten duzue, 6 hilara, eta oinetako lurrau, Dabitik gara, 4 haragio berean berala. Martín Báñez Ibarretan hildala, gurutze batzuk ipini zituzten senarra hil zuten lekuan. Hartuko dut esku baten gezia, bestean Zuzi irasiegia, eta Aramaioarrak ziren ez hiltzaileak, erreko dut Aramaio guztia. Mendekua. Eta besteak jaso zituenak, Milia Lasturkorenak dira. Doña Emilia de Lastur, habiendo fallecido moza de parto, su marido Pero García de Oro se entendió que quería casar con doña María de Arrazola, a quien de antes estaba aficionado. Eta hizo mucho sentimiento de ella una hermana de doña Emilia. Y venida de Deva a Mondragón, cantó las endechas siguientes en cierto día de sus honras, cosa muy usada en este siglo. El sentido de estos versos es que ella, hablando con su hermana, doña Emilia, recién fallecida, llamada Milia en esta lengua, da a entender que no había sido bien tratada. Begira, gazte, umea erditzerakoan hil, eta gainera amorantea senarrak. Okerragoa ezin zan izan. Nola kantatzen ziren kantu hauek? Letra geratu zaizkigu. Letra geratu zaizkigu gainera 100 urte pasata gero. Garibai jaso zituen 100 urte pasatu ondoren. Baina beste batzuk heldu dira 200, 300 urte pasata gero. Nola kantatzen ziren? Ez dakigu. Baina,
Oskarbik egin zuen olako saiakeratxo bat, pinengo dizuet, nire hitza bakarrik entzun beharrean ba. A ber, txontxe, saltatu. A ber. Apurtxo bat atzuko dugu, Zerrete da andrerdien zauria, sagarrerrea etarda ogorria, alabaia kontrario da bilia, azpian lurrotza ta gainean harria. Lasturrera behar dozu milia, aita jaunak ere esten dauelia, amandreak apainketan hobia, ara behar dozu andra milia. Jausi da zerurean harria, aurkitu daulasturren torre barria, edegidi joan meneari, erdia, lasturrera behar dozu hili. Bueno, topatzen dudan jarraipena. Bueno, ikusten duzu. Bale, hauek dira, luze, guretzat, han inguruko entzako, bueno, oso gozoak dira entzuteko, imaginatu egiten ditugu, ez? Nola ibiliko zenen biak. Erdikoak dira koñatak erantzun zizkionak, oso ondo zaindu zutela, etxea beratxean bizi izan zela, atartea handiko etxean, atartea guk esaten diogu portalari, ate handiak, ate asko, etxea beratxean, giltza porra handia, giltza asko zituen etxea. Eta, bueno, zenarrak etzuela. Polita dira azkenengo bertsoak ere, esaten duenean, dirudinez ezkenituen guk kanpotarrak oso ondo zaintzen, esaten duelako Mondraueri hartu deutzat gorroto, Giputza Androk hartu ditu gaiztoto. Iturrioz kalean Andra Mari Baldako. Artekalean Andra Oianda Gabiolako. Eta Arrebalean Andra Milia Lastoko. Hau izan zen azkena, baina berak botatzen dizkio aurrekoak ere antzera tratatu zituztela. Bueno, hauek dira. Hau da, errekerazio bat. Ez dakigu horrela kantatzen zituzten, ala nola kantatzen zituzten. Bueno, artelanek ere jaso dituzte. Irudi hauek. Hartu ditut Euskal Herriarekin lotuta daudenak, kasu honetan daukagu Kainaz, Errioxan, monja zistertarren komentu bada, abadia bada, eta bueno, kasu honetan daukagu Bizkaiko jaunaren alaba bat, eta alargundu zenean, hau tipikoa zen, familia beratzen artean, alargundu egiten zirenean, komentura, baina komentura ziren joaten edozin lan egitera, abadeza eta horrelako karguetara joaten ziren. Eta honen sepulkroan, hilobia da 1972koa, daukagu bera, ikusten duzue, dotore, abadeza bakuloarekin, etzanda, ondo, arotarren familiako simboloa lehoiak dira, Bizkaiko lehoiak arotarrenak dira, eta hemen daukagu, bere, hiletak, zelakoak izan ziren, da zeintzuk egon ziren hileta horietan. Hemen, hor, obispo eta abade eta olakoak, bueno, apur bat deneti dago, emakumezko batzuk hemen, hau dira,
negar kantari hori deitoratzaileak. Hau dira, hiletetan negarka eta zalapartaka eta heresia kantatzen egoten zirenak. Hemen hobeto ikusiko ditugu. Progua edo segizioa, hor dauzkagu monjak, bat atzera begira, denetik esaten dute irudi horrengatik, komentarioetan. Atzetik daukagu monje bat, monjeren bat izango da, eta hemen behian dauzkagu emakume deitoratzaile hauek. Ikusten dituzue? Meatrailei helduta, urratzen, tartean kanturen batzuk ere egingo zituzten. Hor, gizonezkoak ere bai, hau abadez handi bazan. Hau etxekoa baino askoz gehiago, importantea zen, eta gizonezkoek ere parte hartu zuten espektakulo horretan. Espektakulo bat zelako. Hemen daukagu beste ikusten, urratzen, hileak deneti daukagu hor. Hori zeten zen horien lana. Eta beste sarkofago bat ere badaukagu, Nafarroko Blankarena, ausarragoa da, 21 urte zituenean hil zen, eta kasu honetan, hemen, ikusten dituzue, hor ere, ikusten, ez da espresiboa, baina hor ere horretan ari dira. Eta Nafarroako erregearen zabulkoran, egon bazarete Iruñako katedralean, han erdi-erdian dago, Carlos Hirugarrenaren hilobia, Ian Lomek egindakoa, 1416koa, kasu honetan erregea da, eta negar kantariak gizonezkoak dira. Badirudi, importantziaren arabera, gizonezkoek ere parte hartu zutela. Baina gehienetan emakumezkoak izaten ziren. Noiz arte iraun zuten hauek? Horrelako hereziak egiten. Debeku asko daude. Debekuak. Eta debekatzen da dagoena. Ez badago ez da debekatzen. Gu orain ari gara interneten ikusten, ez da? Ez dugu ezer problema handirik, eta ez dugu ezer debekatu. Orain, hasi gara problemak ikusten, da hasi gara debekatzen. Emakume hauekin ere, egon ziren debekuak. Adibidez, Bizkaiko Foru Berrian, 1526an berregin zen foruan, zaharragoa da 15koa, baina 1526koan diote. Nadie, ni mujer, ni marido, ni hijos, yernos ni nueras, actúe escandalosamente, como se acostumbra en los oficios fúnebres. Después de enterrado el difunto, que ninguna mujer llantee públicamente en la iglesia, porque no es honesto, que en lugar de orar y dar limosna, dificulten los oficios divinos. Beraz, ez zitzaien gustatzen hauek egiten zutena. Nafarroan ere, 1580an, debekatu zuten. Herrietako udal ordenantzak ere badaude, desente, saiatu nahiz ipintzen apurtxo bat desberdinak, Baionan, iparraldean, 1988an ja debekatu zuten, Oñatin ere bai, Zestoan, Lekeition, Orduñan, edo Bilbon. Ez zuten arrakastarik, euki jarraitu egin zutelako. Eta testigantzak anonimoa bai, baina 20. mendearen hasierar arte daude. Bizkaian batez ere. Aipatzen dira, oraindik badaudela. Begira zenbat iraun zuten. Emakume hauek kantuan. Baditugu kantak ere bai. Emakumeak kanten eta baladen egileak. Garibai berak, Garibai da altxortxo bat, olako gozetarako, aipatu zuen bazirela kantares antiguos del Bascuence. Eta horrela dituzien, 15. mendearen erdialdean, Bergarako Olasoko dorrera, hori da Bergarako Olaso dorrea, Butroekoaren alabak amari kantatu zizkion bertsoei. Hau ere da beste bandoen arteko liskar bat, bakea nahi zuten egin bandoen artean, Butroekoak eta Olaso dorrekoak. Tartean egon zen Mondragoko liskarra, erreketa, sarretu ziren, eta Butroeko jauna hil egin zuten. Eta amak esaten zuen, nola ezkonduko zara, aita hil duten horien gana. Eta alabak gogor egin zion, baietz, berak adostuta zeukala Olasora joango zela, eta
Garibaik eman zizkigun bertsoak, kanta horren hitzak, berba horren berba gazia, bizkaieraz, guk mendebaldeko dialektoa egiten dugu, eta bera gainera bizkaitarra zen, berba horri nahi ez dakiola balia, dardoak egin arren bere aldia, olazo da ene egoteko aulkia. Eta olazora, ezkondu zen. Baina, kontserbatzen da. Kontserbatzen da, Garibai jaso zuelako, bestela etzan kontserbatuko. Badira kantak, Andreak protagonista eta lehen pertsonan kantatzen diren konposizioak, gehienak anonimoak. Zer gertatzen zaigu horrelako kanta askorekin? Gaur egun guregana heldu direla gizonezkoek kantatuta. Benito Lertxundik adibidez. Eta ez dugu imaginatu ere egiten, agian, lehenengo pertsonan kantatzen duen hori izan zitekeela bera, ez? Bera. Gertatu zitzaiona. Arazoak ditugu, egileak gizonezkoak, alandrazkoak dira. Eta beste arazo handi badukagu kronologiarekin. Kanta hauek jaso dira, igual, 17. mendean, 18. mendean, norbaitek idatziz jaso dituelako, idatziz betik egiten dut horrela, baina, idatziz jaso dituelako, baina gehienek diote zarragoak direla. Identifikatu dituzte kantetako protagonista zeintzu diren, eta zeinak egin zituen kanta hauek. Nik ipini ditut bi Urrutiako Anderea, 15. mendeko ote den, senar jeloskor batekin eskon arazi zuten azkaingo neska bat, Zuberoara, Urrutiara, Altxurukira, eta berak esaten du bertsoen artean, Jinkoa zerbizia, oi jaun Urrutia, ni aetzeko etxian, ninduzun bai bakian. Bera ederto zegoela aetzen. Urrutiara joan beharrean, senar jeloskor batekin ezkontzera. Zeinek egin ditu kanta hauek? Ez dakigu. Edo oso ezaguna da, Osaze Jaur gainean. Danok jakingo duzu, ez? Ama saldu nauzu, biga bat bezala, baieta dezerratu, oi Espainiara. Aita bizi izan banu, ama zu bezala, enindezen ezkontiren, atarratzeko xalara. Lehenengo pertsonan idatzita dago. Zeinak egin zuen kanta. Ikusten duzue, batzuetan seguru gaude emakume bat izan dena kontatu egin digutelako, baina beste batzuetan susmoak. Susmoa baina ez daukago. Baina badago, iparraldeko ikerlari bat, Orpuztan, eta Orpuztanek dio, ikusita ze kantu mota eta kontserbatu den, segurutik emakume zeregina izango zela, horrelako familiako edo etxeko oroitzapen edo eginkizun esanguratsuetan emakumeak izatea arduratzen zirenak horrelako kantak egiten. Hiletetan ikusi dugun moduan, edo olazora eskondu zen ezkontzara moduan, emakumeak izatea horretan protagonismoa zutenak. Horrela bada, baliteke kanta hauek ere emakumeen egiletzari esker eukitzea. Badago beste ideia bat, hemen oso errotuta dagoena, Andri Iraintzaileenak, behin eta berriro aipatzen da, profazada, profazadora, izena agian entzun duzu, behin baino gehiagotan. Mujeres que son conocidas por desvergonzadas y revolvedoras de vecindades. Y ponen coplas y cantares a manera de libelo infamatorio, que el Fuero de Vizcaya las llama profazadas. Profazadas ez dira emakumeak, profazadak dira irainak, ekintzak. Hau da, foru hori. Bizkaiko foru hori, kopia bat, sobre mujeres que son conocidas por desvergonzadas, revolvedoras, eta, kantuak egiten zituztenak. 16. mendeko testigantzak ez dauzkagu, baina bai ditugu 17 eta 18. mendeko horrelako testigantzak, eta ez Bizkaian. Hauek agertu dira epaiketetan,
Orduan, baliteke gehiago ere agertzea. Norbaitek eskuartean epaiketa bat du, eta bat batean agertzen dira emakumeak, kasu honetan, 1678an, Eibarren, Eskoriatzarra, lanean Eibarren, eta kartzelan egon zen neska hau. Antonia de Zabala, doncella en cabello. Neska gazte bat. Eta 3 dontzellen kontra egin omen zuen kanturen bat. Kantu koplaren bat. Eta 3 dontzella horiek beti dira aberatsak epaitegira jotzen dutenak. Pobrek ez zeukaten dirurik epaitegira joateko. Gaur egun gertatzen da moduan. Eta 3 dontzella horiek Antonia de Zabalaren kontra egin zutenean esaten zuten personas principales y muy honradas y de toda buena fama y reputación. Eta haue bere kantuekin, badirudi abadekumeren bat edo atzetik bazegoela. Horrelako konturen batzuk. Eta emakumea kartzelan egon zen. Eta epaiketa bat izan zuelako, badakigu. Eta beste kasu bat dukago Ibarkoa, baita ere, 1721 Agustin Ezenarro, botikari andrazalea, gonazalea, kabera bako omen zan, eta salatu zituen Angela Darmona eta bere alaba, Ana Maria de Gorostieta. Eta honek ere bere ohorearen kontrako koplak leporatzen zizkien bi hauei. Eta hau luzetxoago da epaiketa, eta lekuko testigo guztiak Andreak izan ziren. Eta dena ziren alfabetatu gabeak. Denak. Baina dirunez trebeak ziren, bertso gintzan. Eta koplatan egiten zuten sukaldean. Eta elkarrekin ari gintzan ziardutela. Imaginatu giroa. Botikariaren kontrako koplak egiten, jiji jaja lanean ari zirenean. Carmen Larrañagak esaten duen moduan, emakumeak eroso zeuden lekuan, aritzen ziren. Hauek dirua zeukaten eta jo zuten koplatan ziarduten horien gana. Beste epaiketa bat daukago Asteazukoa, 1816an. Eta kasu honetan ditugu Teresa Antonia de Beobide, Concepción de Irazusta, Magdalena de Lertxundi eta Maria Antonia Etxebarria. Eta hauek ere deklaratu behar izan zuten epailearen aurrean, zergatik, neska eta neska mutilen arteko amodio kontuen gaineko koplak egin zituztelako. Eta neskaren aitak eta aizpak, denunziatu zituen launeska hauek, eta epaiketa bat egon zen. Eta oso polita da esaten dutena. Epaiketan esaten dutena. Esaten dute, jendeak buruz ikasten zituen. Gu gaur egun buruz ez dakigu ezer. Dena daukagu telefonoa, baina lehen buruz ikasten zituzten. Eta epaiketan esaten da. Se agrava la maldad al considerar que la afrenta se ha ejecutado de la manera que recibe una publicidad escandalosa y difícil de contener su pernicioso vuelo, porque la juventud que en todos los países, y no menos en esta provincia, se entrega a tomar los versos de memoria para contarlos, se olvida con dificultad de ellos por el frecuente uso que hace de ellos, resultando de aquí la extensión de la mala nota con que se califica mi referida hija. Bertsoen balioa. 1526an esaten zuten badirela batzuk irainak eta botatzen zituztenak, eta oraindik 1816an hor gaude. Ze daukate 3 epaiketa hauek? Eibarren zein Asteazun dena dira ohorearen kontrako delituak. Nire ohorea zikindu dute bertso horiek. Nire kontura barre egin dute. Ohorea, kasu honetan betik sexu kontuarekin da. Ze izen ematen diote? 1678an kantua eta kopla. 1721an kopla. Eta 1616an agertzen dira bertsoak. Ikusten duzu bertsoak ere beranduago agertu direla. Eta orduan agertzen dira bertsolari hitzak. Ordura arte ez dago. Eta oraindik 1915an bertsoen arriskuaz badago kanta bat Luzaiden jatzotako Bankako lau andere,
eta hor ere arazo bera aipatzen dute. Irainek eta kalumniek eragindako kaltea. Zergatik, jendeak buruz egiten ditu, mazak bereak egiten ditu, eta ja ezinezkoa da izen zikin hori kentzea. 19. mendera heldu gara. Eta 19. mendean daukagu izugarrizko aldaketa. Baina aldaketa bortitza. Ikusi ditugu emakume hauek lanean, ziarrutenean, egiten zutela bersotan. Edo ez dela, hiletetan ikusi ditugu, edo eskontza batean ikusi ditugu. Zer gertatzen da? Ganbara, kaleko etxe edo baserrietako sukaldeen ordez, bertsoak hasten direla kalea irabazten. Gune publikoak eta handiak nahiago dituzte, plazak, feriak, tabernak, sagardotegiak, eta oso importantea lore jokoak. Lore jokoetan txapelketak egiten hasi zirelako. Lehen esan dizuedana, bertsoak erosgai bihurtu ziren, eta gainera oso arrakastatsuak. Bestela ez ziren kontserbatu ditugun moduan, ez? Bertso paperak, kanta paperak, edo bertso berriak. Izen horiek hartzen dituzte gehienetan. Hemen daukagu aspaldiko argazki bat, eta aldaketaren ikur izan daitekeena. Oso zaharra da, ikusten dituzue gona luzeekin eta hor daude denak, 1900 inguruko izan daiteke. Donibane Garazikoa da, eta Euskal Herrian, una fiesta de la tradición vasca, txirulari bat, eta bardo improvisador da bertsolaria. Ikusten duzu, txirularia eta bertsolaria kantuan. Ja plazan. Ja ez dago sukalderik. Plazara joan dira. Zer gertatuko da emakumeekin plazarekin. Hemen ditugu garaiko produktu batzuk, desberdinak ipini ditut. Kanta konsideragarriak, 1825 urtean, Pastueri Zueta jarriak. Hor bertso pilo bat kantatzeko. Gabon kantak ere bai. Ikusten duzu hemen? Hori da, goikoa da, Antonio Zabalak egindako liburua Bilboko Gabon kantekin, dokumentu zaharrena 1755koa dira, 1832 artekoak. Eta erdian ipini duena da 1834koa. Beraz, Gabonetan egiten ziren horrelako horriak, eta jendeak eros egiten zituen, ez dakit Gabon opari moduan edo, eta kantatu egiten ziren. Desberdintasun hau, kanta paperak, zahaltzen, Gabon kantak, zer da lata, bapatean, horrelako merkatua. Antonio Zabala da bertsolariek edo bertsolaritzen historiak monumentu bat norbait egin behar badio, Antonio Zabalari egin behar dio, berak egin zuelako biltze lan ikaragarria. Antonio Zabalak uste du, Gabon kantak egiten ziren moduan, hasi zirela egiten, bestelako bertso paperak edo kanta paperak. Eta daukagu emakume oso famatua, Vicenta Mogel, bera Gabon kanta egile importante bat izan zen, 1828an ere Fernando Zazpigarren aldeko kantu bat egin zuen, eta ez zituen lanak sinatu, anonimoak, baina gero berak 1819an idatzi zuen emakume batek ateriak. Berak izan zuen emakume bat zela, 1819 urtean, Abandoko Elixatean. Bere burua salatu zuen, ez? Anonimoak izan arren, esan zuen berak egin zuela. Eta gaur egun frogatuta dago, oso giro kultokoa zen, Vicenta Mogel, alegiak, itzulpenak ere egin zituen, eta tartean bertsoak ere bai. Eta gero baditugu beste emakume batzuk, kanta paperak sinatu zituztenak. Mari Juan Igoa, 1830an, Maria Antonia Soloaga, Arnoldoren Alarguna, Durangokoa uste duzela, eta Rosario Artola Donostiarra. Hauek sinatu egin zituzten paperak. Zabalak dio, Gabon kantetan daukatela jatorria. Baina, bada Europan beste fenomeno bat,
kantapaper hauek saldu egiten zituztena. Beraz, frantsesek edo bretoiek saltzen bazituzten, euskaldunek zergatik ez zituzten salduko, ezta? Hartzen dituzten izena, paper hauek dira itxuen koplak, itxuak ibiltzen zirelako. Gu gaur egun itxuentzako 11 eta horrelakoa dauzkagu, ezta? Baina lehen itxuen bizibidea ez zan samurra. Eta orduan, itxu askok ogia irabazten zuten kantuan, eta bertsopaperak edo kantapaperak saltzen. Itxuen koplak esaten zaizkie, pliegos de kordel batean sartuta eramaten zituztelako, horri volant Frantzian, eta, badirudi, Euskal Herrira ere heldu zirela ohitura hauek. Hau dira, garaiko 19. mendeko irudi batzuk ikusteko salmenta, produktu hauen salmenta. Ikusten dituzue, isegita hor, pintzekin, hor dauzkate, eta jendea hor dago begira eta salgai. Itxu dezente, hemen, gitarra jotzen, panderoa, biolina, eta hemen daukagu, ikusten duzu emakume hau? Horiek saldu egiten zituzten. Hemen, emakume bat, askotan daude gizonezkoa bakarrik, eta bikoteak ere bai, senarremazteak edo andre gizonak. Gertu-gertukoa ere bai, Gizon hau, Mugertza, Mendaro Txirristaka, feriaz feria ibiltzen omen zen gizon hau, gure herrira ere etortzen omen zen, gure amazenak esaten zuen, bizi guztian entzun dintenean, berak gogoratzen zela, Mendaro Txirristaka, feriara etorri, eta hemen dagoen moduan, ikusten duzue, betaurrekoekin, lupa batekin ari da, ez zuen ikusiko, presbizia aukiko zuen gizajoak, lupa batekin ari da, bertsoetan kantatu behar duenak ikusten. Eta gizon honek, Mendaron jaioa, 1874, Pasaian hil zen, 1955, ez da inzarra. Gizon honek, bere bizonmodua atera zuen, bertsopaperak, hemen daukago bat, Mendaro Txirristakarena. Horrela saltzen. Naztu, kantuan, ez zeukan diru askorik eukiko, txakurra tiratutako gurditxo batean, eta, la Xantez, kantaria, Bretainiako konplainten kantaria, bere autoan. Eta horratzean, paketean, eramango ditu, horriok. Edo, hemen ditugu, haue postalak eta ziren, saltzen zirenak. Kostumbristak, imaginazazu, turistak eta etxera bialtzen zituztenak. Honek ere zigilua dauka, Republika Frantzesa. Hor lurrean dauzkate kantuan, ikusten duzue, eskuz-esku, eta lurrean salgai. Imaginatu, Pello Tañorena, Xenpelarrenak ere, antzera, Antzerako bat, beste emakumezko bat, hor, salgai, eta hemen dauzkate guztiak. Hirietan ere bai, Donostian ere bai. Gertatzen ziren horrelakoak. Badukagu euskaldun bat, konplaintagile famatua, Donapaleukoa, Jan Etxepare, bertsopaper, kantapaper, bertso berrien egile nabarmena. Txirristakaren antzera, euskaraz eta frantsesez idatzi zituen, eta gainera berak izen abizenekin sinatzen zituen paperak eta copyrighta. Ikusiko dugu gero, copyrighta. Eta emaztearekin batera ibiltzen zen. Gainera zehaztuta, emaztearekin. Galdera da, emazteak sekuletzuen parte hartuko bertso gintzan. Denak Jan Etxeparek egingo zituen, ala emazteak ere egingo zuen, zalantzak dira. Baditugu grabatuak, zerrarren emazteak, hor, ikusten duzue, beste ideia bat, bertsolariek soil, ez da, ezer gabe. Ez. Hauek saldu egin behar zituzten horriok, eta orduan giroa jarri behar zuten, jendeak dirua gastatu zezan. Zeuzkan lau txakurra hundiak gastatzeko, giroa ipini behar zuten.
Eta sarritan, gitarra, biolina, panderoa erabiltzen zituzten. Hemen ditu horrelako saltzaile batzuk, senarremazteak. Hemen daukagu Jan Etxepareren orri bat, ager mizpirategin kantu berriak, eta airia da musika iparraldean. Pena dut eta dolore, orduan badakigu guzti hori kantatzeko, pena dut eta doloreren musika behar dela. Agerreren krimaren esplikazioneak, mutil gazte batek neska bat hil zuen. Eta hori da bertsoetan kontatzen duena. Bertso moduan, eta bestean, berak esaten duen moduan, esplikazioneak. Gaiak dira hori zamarrak. Eta hemen ditugu bere zatitxo batzuk, hauek gehienak daude Frantziako Biblioteka Nazionalean, Azion Krudelen gaineko konplainta dolorosoak, 1876koak, eta airia ematen du, ze musika. Nahi gabean izan, mundian gertatzen. Inondazione berrien gainean zonbai bertzu berri guziek kantatzeko emanak, eta lehen kantatu duguna. Airia, aita saldu nauzu hiri bat bezala. Eta hemen daukagu bere copyrighta edo. Kanta hauez, esant, dira jabe da Mesie Jan Etxepare. Eta kopiatzaile edonor legearen aurrera eramango dut. Argi usten zuen. Eta gehienetan ipintzen du, bendi, salduta, por los espuz, senarremazte Etxepare. Argi dauka familiako kontua dela. Baditugu, beste gertuagokoak igual, Manuela Etxarri, izama jaioa, baina Leizan hasia, Donostian hil zen, ospitalean, pobre bizi izan ziren, eta Joakin Luzuriaga, senarremazteak ziren. Segurako itxua. Hau Luzuriaga joan zan Kubara, Kubako gerrara edo, ikusmena galdu zuen, bueltatu zen Euskal Herrira eta bizimodu atera behar zuten, eta bizimodu atera zuten, bertso papera saltzen. Eta oso famatuak ziren, biak, oso treba, batez ere Manuela, aparta omen zan jendeari barre eragiten. Espektakulara inbertzutelako saltzeko. Eta itxoiten egoten omen ziren mesa bukatzerako, eurak agertzeko, mesa nagusiaren ostean, euren paperokin, eta biek senarrak zakutuan eramaten zituen horriak, eta Manuelak kantatu eta egundokoak egiten zituzten saltzeko. Eta oso famatuak ziren. Eta gainera, bakarrik olako lau kontserbatu dira, beste guztiak galdu egin dira, euskalki desberdinetan egindakoak. Eta horrek pistaren bat ematen digu, ez? Adituek diote, bertso eta literaturaz dakitenek, ez zeukala etorria hondirik, Joakin Luzuriaga honek bertso gintzarako, eta beste batek egindako bertsoak kantatzen zituela. Ez dakigu. Badira bertso batzuk, Errenteria inguruko euskaratik hurbil samar daudenak, eta Manuela Leitzakoa zen. Agian ez zegoen hain urruti bere euskalkia, baina ez dakigu ezer. Bakarri dakigu senarremazteak ibiltzen zirela, baina emazteak hor daude, emakumeak hor daude senarrarekin. Pieza gehiago. Kasu honetan, Jose Arrue Bilbon jaioa, Laudion hil zena, eta bertsolari itxua. Segurako itxua izan daiteke, gitarra jotzen zuelako. Ez Manuelak panderoa jotzen zuelako, baina pintore batzuk gai hauek hartzeko, noizean behin agertzen direlako. Ohikoak ziren figura hauek, oso ohikoak ziren. Eta hau da gure herrikoa. Eta zer da ikusten duguna? 19. mende amaierakoa, guk aurkitu genuenean argazkia, Iparragirren antza dauka. Baina Iparragirre hilda zegoen ordurako. Baina zer daukaguna da?
ezin du, ikusten, Bretainiako emakume hori ikusi dugu, txakurrekin, begira Euskal Herrian ere. Hemen, 4 txakurtxo, gurdiari tiraka, panderoa jotzen, hor dago mankulua, gizonak mankulua zeukan, beraz herrena zan, gitarra jotzen, eta hemen aurrean, hor aurrean, bertso paperak. Eta ikusten dugu jendea erakarri egiten zutela, jende pilua joan zan horra. Agertuaz batera hori da guk erdiko kalea ditzen dioguna, kalerik importanteena. Hor joan dira denak, etorri dira, bertso paper saltzaileak. Oso importantea ziren, eta gizona eta Andrea. Andreak ere hor daude, gizonekin batera. Horrelako jatorria omen daukate guretzako oso ezagunak diren kantuak. Brodatzen ari nintzen, ezagutzen duzu denok, ez? Brodatzen ari nintzen, eneleioe. Gure osaba batek, dabaki du, munduan gure osaba batek, dan ibili izan, ipeineko, ez dakit ze bordu dan, ja pasatu da ordua. Ipeineko ze bordu dan, ja pasatu da ordua. Ipeineko dugu? Dime que eres joven sin decirme que eres joven. Nómina Joven Kutxabank. Kutxabank Corner. kutxabankcorner.es. Azkenean komentura joan zan. Gaztiak kantuan ta zaharrak eragusian, hori da pasatzen dana, baradi mundu guzian. Etxetik urten eban, mariatzeko ian, 16 urterekin, neure txoramenian. Soldadu saratu nintzan, agorraren bostian, kabo edo sargento izateko guztian. Niklako fortunia noktu harrapatu, 11 hilabeteko sargento nombratu. Urte bete baino lehen nintzan teniente, regimentutik hanbe nintzala ausente. Oso karrera arrakastatxua egin zuen, baina hau ere gizonezkoa kantatzen du. Ez dugu imaginatzen emakume bat izan zitekeenik sortzailea. Nor da honen sortzailea? Regimentu bizan dit. Agustina Antonio. Agustina Antonio, eta erabaki du Agustina Antonia izatea eta komentura joatea. Horrelako gaiak omen ziren, horrelako bertso paperetan saltzen zirenak. A ber, hurbiltzen naizen bukaerara, 19. mendeko beste erronka handi bat. Bi handi, Iparragirre, Xenpelar, ezaguna dira bertso hauek ere. Iparragirrek, fama gitarra batekin, baina ikusi ditugu gitarrarekin asko zebiltzala. Ez bakarra, eta berak esaten du, gitarra zartxo bade, nik nire laguna, horrela ibiltzen da artista euskalduna. Egun batian pobre, bestietan jauna, kantatzen pasatzen dut, nik beti eguna, eta txapela pasatu, eta bize. Eta Xenpelarrek botatzen dio, Iparragirre abila dela askori dio, eta ditzen, eskola ona eta musika, hori hoiekin zerbitzen. Baina bera, Xenpelar, nien auzu ibiltzen, kantuz dirua biltzen. Komediante moduan, beraz, gitarra panderoarekin zebiltzenak,
komedianteak, titireteroak ziren. Edo kinkilleroak, hori ere bai. Debalde festa preparatzen dut gogua dedan orduan. Da? Talka hori ez, zein da bertsolari ona. Kantuan, gitarrarekin jiji jajat txapela pasatu, ala, bestea ez. 19. mendean, baditugu emakumeak bertsotan egin zutenak. 19. mendean, gaur egun ezagutzen dugun bertsolaritza finkatu zen. Pelar adibidez, garai horretakoa da. Eta garaiko bertsolari ezagunak euren lanaren truke kobratzen hasi ziren. Edo bertsopaperak salduta, edo joaten zirenean desafioetara, edo dena delako lekura, kobratzen hasi ziren. Eta oso famatu bilakatu ziren. Baina emakumeak ez ditugu famatu. Baina emakumeek bai egiten zuten bertsotan, eguneroko zereginetan. Baditugu bi testigantza. 1811an, Dominik Josef Garatek, Isturitzekoa zen, gizon hau, diputatu izan zen, Lapurditik, Napoleoni idatzi zion eskutiz batean, esaten zion, neskamutilak elkarrekin egoten zirela, agotsak nahaztuz, eta sarritan entzuten zirela, bapateko kantuak, uztartuz gizonezkoen indarra eta emakumezkoen xarma. Beraz, testigantza ditugu egiten zutena. Eta katalan bat ere etorri zen Euskal Herrira, Mañé eta Flaquer, honek idatzi zuen Viaje al País de los Fueros, eta honek, baieztapen batzuk egin zituen, esaten du, facilidad del vascuence para la versificación, infinito el número de improvisadores de ambos sexos. Horrek esan nahi du jendea bertsotan egiten zuela barra. Nun nahi. Eta, en la mayor parte de las fiestas populares suele darse el espectáculo de una discusión en verso entre dos o más interlocutores que hacen su ingenio y su facilidad en las réplicas. Guk ezagutzen dugun bertsolaritza. Kuadroak ere baditugu. Zubiaurrenenak, Valentin de Zubiaurrenenak, Gormutua. Baina, Madrilen jaioa, berrizkoa zen aita, musikaria, Madrilen aurkitu zuen lana, Gormutua, baina uda guztietan Euskal Herria etortzen ziren, eta pintatu zituen. Bertsolariak gizonezkoak ikusten duzue. Beste kuadro batean ere, bertsolariak gizonezkoak. Eta beste kuadro batean ere, lelena emakumezkoena da. Bertsolariak emakumezkoak. Eta, bueno, arteaz dakitenek esaten dute oso markatuta daudela ahoskerak edo, bera gormutua zelako, ordan ohituta egongo zelako, horrelakoak markatzen, ez? Baina ikusten baditugu, Andreak lanean daude. Andre jarraitzen dute lanean. Ez zagardotegian txapela pasatzen. Baiturrira edo joango ziren. Pertza horiekin. Baina badaude, zergatik pintatzen zituzten. Egiten zutela. Lore jokoak erazmatu zituen, Antoine Dabadik. Apur bat kanpoko eredui jarraituta, 1855 aurrera hasi ziren, eta hasierako txapelketak ziren aurrez prestatutako bertsoenak, idatzizkoak. Eramaten ziren, eta orduan fikatu ziren txapelketatako arauak. Gaur egun txapelketa badagoenean, han egoten dira epaile guztiak, ez da? Eta esaten dut, horren beste puntu, Maialenek, horren beste puntu. Bueno, orduan hasi ziren fikatzen. Kalitatea zer izan zitekeen orduan hasi ziren finkatzen. Eta berehala hasi ziren hasieran prestatuak eta gero bapatekoak. Eta hor baditugu izen batzuk irabazle izan zirenak. Iparraldekoak, Marie de Ruturralt, Mari Luis Erdozio, Lelenak idatzizkoan hartu zuen parte, baina besteak bapatean, eta gainera Lelena, hirugarrena, Maria Argain, saria, Kanbon, Espeletan, bueno, sari desberdinak irabazi zituzten, Etxegaraik ere Maria Etxegaraik, eta aipatzen da Hondarribiko Josepa, edo Hondarribiko neska, baina
Ez dakigu nor zen, Hondarribiko Josepa, edo Hondarribiko neska. Baina aipatzen da. Bilintzen laguna omen zen. Baina ez dakigu nor zen, baina aipatzen da. Zer zioten garaiko kronikariek? Emakume hauek ikusten zituztenean lehiatzen gizonezkoekin eta... Bueno, 1869an Binzonek esaten zuen bertsotan egiten zuten Andreak bazirela, baina ez zirela usartzen, jendearen aurrean parte hartzen. Hori esaten zuen. Eta irabazten zutenean kronika batzutan naturaltasuna esan da irabazi du, halakoak eta besteak. Baina 19. mende amaieran hasten dira ja gauzatxoak agertzen. Eta zer da agertzen dena? 1884an Mari Etxegaraik irabazi zuen, improvisatzaile bikaina dela, baina sexu ahulekoa dela. Zer egiten du sexu ahuleko batek, sexu indartsuari irabazita. Ez? Eta urte berean, ja ikusten dugu 19. mende aldatzen hasia dela, eskualdunak, konparatzen ditu neska koplariak kaskarotekin, hijitoekin. Gara hauek dira sortzen direnean kaxera, aldeana, sardinera, irain moduan. Gara hauek dira. Hauek dira egunkari horietako kronikak, gorri zipini dut, sex faible, sexo debil. Kontatzen du, konkurs de improvisazion, zeintzuk irabazi duten, hor daude. Lehengo saria, Mari Etxegarai, bigarrena Pierre Senpe, Luguzokoa, hirugarrena Pierre Dualdebere, Zarakoa, laugarrena ere emakumezkoa, Maria Argain, Kanbokoa, eta bosgarrena Jan Etxarren Irulegikoa. Ikusten duzu, bostetik bi emakumeak. Lehiatzen. Eta euskaldunak, kronika osoa egiten du, arratsaldean egon zirela, koplariak deitzen die, primak dira sariak. Lehenbizikoan neskatxa gazte, 16 edo 17 urtekoa, kalkulatu dut, 21 urte zituen, gaztea omen. Nola deitzen da? Deabrua. Eta transkribetu ditut gauza batzu. Kronika horretan esaten diren gauza batzu. Lehena kontatu dizuet. Neskatxa gazte, 16-17 urtekoak, irabazi du, azpandarra da neskatxa hori. Bigarrena, emazteki baten orde, bi bagenituen han. Bata bertzea bazen, Erne eta biak Mia Arin. Bigarrena Kanboarra omen zen. Berak erranduen bezala, aurrak etxean utzirik etorria. Eskondua lehiatzen. Zergatik ez? Kopla primaren irabaztera joandakoa. Buruz buru esan dira, bata zan zapata ginen aldekoa, bestea lehian, eta azkenean irabazi zuen zapataginak. Gizonkiak ere baziren, eietari batek eramandu 3. prima, zuhurtzia zederki mintzaturik, gizonak ondo. Baina mazterik ezkinuen oraino olaxet ikusi, kaskaroten herri inguruetan baizik. Jazta, badator ziria. Ijinan pareko. Ez da oso ondo. Gainbera, 20. mende hasieran ere baziren oraindik bertsolariak. Horri ipini ditut 3 izen. Josep Antoni Aranberri, kaletarra zen, errenteriakoa, Xenpelarren familiakoa, famatu egin zen bere garaian, 1902an, Enrique Elizetxeari aurre egin ziolako, neskazarren kontura, bertso batzuk egin zituelako, irabazi zuen saria, honek kontra egin zion, eta Enrique Elizetxeak onartu hankazartzea egin zuela. Bertsolari familiakoa zen, ondo moldatzen zen, Plazida Otaino ere Otainotarren familiakoa zen, txirritari erantzun zion, beste horrelako lehia batean, eta lehen aldiz plazan kantatu zuen 84 urterekin. Eskutuan geratu ziren. Eta gero badaukagu 3. bat, gero itzuliko naiz, Matea Josefa Zubeldiaren gana, Hernaniarra,
Jakingo duzu, 1918an, egon zen Lasarten, Baztanga epidemia handi bat, eraman nahi izan zituzten Lasarte, aberatsak joaten ziren lekua, hipodromoa bazuten, golfare bai, eta ez zuten Baztanga gaixori behar, biruela gaixori behar. Eraman nahi izan zituzten Hernanira, hango ospitalera, emakumea gogor jarri ziren, egundokoak egin zituzten, eta lortu zuten Hernanira ez eramatea gaixoak. Gaur egun epidemia baten aurrean, dano dakigu, ez da, ze pasatu dugun COVID-arekin, ezin da ibili batetik bestera. Han sartu gintuzten denok etxean. Bueno, balako zerbait. Eta emakume honek, gero egin zuten ospatzeko, bazkari bat, eta emakume honek kantatu zuen, Baztanga horren historia, Hernaniko tilozetan mai gainera igota. Berak sano kantatu zuen. Eta dira bereak kontserbatzen diren bakarrak. Asko idazten zuen, kuadernoak omen zituen ondo oso txukunak. Emakume hau Hernaniarra zan, baserritarra eta Madrilera bialdu zuten neskame. Han ezagutu zuen senarra izango zena, biriketatik gaixua, bueltatu ziren Hernanira, eta bera oso bertsozalea zen, oso bertsozalea. Eta balkoitik eta egiten omen zuen bertsotan, zano, zan beste garai batekoa. Baina familiari alabi ezitzaien gustatzen egiten zuena. Ze pasau zan, de repente, kanpotarrek idazten zuten, edozein nona ikusten zirela, mutilak, neskak, bertsotan, zano, eta de repente desagertu egiten dira. Ze pasau zan? Bueno, baditugu hor faktore batzuk, industrializazioa, fabrika handiak, kaletartze prozesua, landa eremutik kalerako exodoa, mundu tradizionalaren eta bizimodoren gutxiespena, lehen esan dituana, kaxero, aldeano, borono, garai hauetakoak dira, euskararen galera, familia handiak galtzea ere bai, lehen familia handietan bazarrek kontatzen zituzten horrelakoak, eta umeek ikasten zituzten, da hurrengoari pasatzen zioten, hori desagertu egin zen. Kaleko etxeak txikia dira, kaleko etxeetan ezin dira familia handiak hasi, ez dago horrelakorik, ez dago lako loturik. Aldatu ziren publikoaren eta pribatuaren arteko mugak, lehen ikusi dugu, plazara gizona joan ziren, emakumeek nahiago zuten etxean egitea. Eta gainera, zabaldu zen Andre Burgesaren ideala. Goraino, jantzita, hori desde Santurtza Bilbao da kantuan oso ondo ikusten da, ez? Zeintzu dira sardinerak? Hankak biztan dauzkatenak, erremangatuta dazenak. Horiek dira sardinerak, eta sardinera hitza peioratiboa da. Ez zegoen lekurik emakume ideal berriarentzako. Bertsolarientzako ez zegoen lekurik. Eskola ere hor dago. Eskolak zabaldu zituen ideal hauek umeen artean. Antolatu ziren eskola sistema nazionalak, erderazkoak, denak ziren erderazkoak. Alfabetatu egin zuten, bai, alfabetatu zuten, baina integrazio politikoa eta kontrol soziala ere, bai. Eta Europan, sistema liberalek, 19. mendean eskolan denok ikasi ditugu, ez? Iraultza liberalak. 48, denok ikasi ditugu. Eskolan bete ziren ideal horiek, kurrikulum desberdinak egin ziren, neskatila eta mutikoentzako, desberdin ikasten zuten neskek eta desberdin ikasten zuten mutilek. Neskek ikasten zuten bordatzen eta mutilak tailerrerako eta prestatzen ziren. Eta neskatilak ikasi zuten emakume desberdinak izan behar zutela. Gainditu egin behar zutela. Basarritarren, kasero horien eredua. Zer eskatzen zitzaien neskatilei? Moralitatea, formalak izatea, finak izatea. Mutilen eskola kanpora begirakoa zen. Garaiko kurrikulumak aztertu ezkero, mutilek tailerrerako eta dibujo talakoak ikasten zituzten.
Neskek ikasten zuten, irakurri, idatzi, las 4 reglas eta ekonomia domestika. Eta josten. Hori da neskek ikasten zutena. Nesken eskola pentsatuta zegoen etxean egoteko, eta zabaldu zen andre eredu ideala zen etxeko andre sakrifikatua. Menpekoa, esanekoa, zenar eta seme-alaben sostengu. Eta gainera, etxeko lanari balio ekonomikoa kendu egin zitzaio. Ordura arte, emakume baserritarrak kalera joaten ziren tratura, salduta erosi. Gizonak ferian irabazten zituzten, soseak beiren bat edo ganauren bat saltzen zutenean. Emakumeek astero eramaten zuten dirua, plazatik. Aldea, Aldea handia. Baina guzti hori galdu zenean, etxeko lanen balio ekonomikoa galdu egin zen. Emakumea lehen 2. mailakoa zen, 4. mailako bihurtu zen. Eta gainera, gainditu egin behar zen herri kultura hori, superstiziosoa zela. Hori gainditu egin behar zen. Eta emakume finak, dotoreak behar ziren. Imagina, ikusten diren irudietan, goraino, tapatuta, horiek ziren idealak. Baserritar bat ezin zen ibili horrela zoroan lanean. Edo sukaldean arigintzan ari zirenean, berotzen zirenean, ez zuten horrelakorik egiten. Ez zegoen lekurik holako gauzetarako. Beraz, oso belaunaldi gutxitan desagertu ziren emakume hauek. Non iraun zuten? Iraun zuten batzuk, komentuetan. Lehen esan dizue, Carmen Larrañaga aztertu zituela, komentuetan egiten ziren bertsoak, monjek egiten zituztenak. Baserri giroan edo herri txikietan geratu ziren. Eta, lehen esan dizuet, itzuliko nintzela Matea Josefa Zubeldiaren gana, Hernania Arreren gana, eta hor daukagu, bera, Matea Josefa, tilozetan, mai gainera igota, bertxotan, zano, balkoitek egiten omen zuen, kalean egiten omen zuen, bizimodu tradizionaleko emakume bazen, berriz, alabak lotxatu egiten ziren. Eta alaben hitzak, omen dira, zer lotxa guretzat. Gure ama maira igozenean, jende guztiaren aurrean, bertso haiek kantatzera. Alabak ziren, belaunaldi berria. Eten garbia, eta egin zituzten bere landanak. Bakarrik kontserbatu dira, bertso horiek. Eta ekarri dizuet, bukatzeko, Inazi Etxabe, 2008an hiltzen, Oikiarra, Zumaia ondokoa, eta berak berrian egindako elkarrizketa bat egin zioten da zioen. Bai, bapatekoa berrez gizonezkoen mundua zen erabat. Bai, eta nik enuen haiekin kantatzen. Tabernan eta ez nuen kantatzerik. Bestela segituan jarriko zidaten fama txarra. Ni beti ibili naiz Eliz giroan kantuan. Beraz, Elizan emakumeek izan zuten lekua, bertxotan egiteko. Buruan bertsoak hortzen ona nintzen, jartzen ere txukuna, baina bapatekoa, pena handirik ere ez du tabernatan ez ibili izanarena, nik neurea egin dut. Baina, noizbait gero egin zuen bertxotan, plazan egin zuen. Baina, oikian ireu zuen. Laburpen giza. Ez dakit zerbait argitu dizuedan. Asko izan dira emakumeak, bapatean egin dutenak. Asko. Da testu inguru desberdinetan. Edo ereziak egiten, hiletetan, koplariak, euren artean lanean ari zirenean botikariaren kontra barrez, bertsolariak, bertsopaperen idazleri izan ziren, baina gehienak anonimoak dira. Poliki bagoaz izen batzuk ezagutzen, 19. mendea izan zen etena, ikaragarria emakumeentzako, kalea, plazak, tabernak bihurtu zirelako gizonezkoentzako leku, emakumeentzako ez ziren, ezkutuan geratu ziren emakumeak, eta zorionez, 20. mendearen bukaeran, bertso eskolak sortu ziren, eta gaur egun ditugu, hasieran ipini dizkizuedan, bertsolari batzuk. Eta, besterik ez, eskerrik asko.
luzatu egin naiz. Eskerrik asko. Igual, norbaitik baldin badauzka galderarik, igual, Jarri gora. bai, Bueno, garai berriak, formatu berriak. garai berrian, formatu berriak. Hori. Bueno, Taki daukazu. norbaitek egin nahi badu bestelanik, besterik gabe eskertu nahi nion Ana Isabeli, oso interesgarri izan da. Egia esan, ni apuntatu nintzen bertsolaritza klasetara DBH-en, osea, eta gogoratzen dut, ba hori beti esaten zen, ba hori bertsolaritzan 19. mendeko kontu bat zala. Eskertze dizut egia esan gaur etorri izanaz, ni gutxienez, ni orain pixkat adituagoa naiz. Eta bueno, badirudi badagola gehiago. Bai, Ezta? badago. Bai. Bai, eta zorionez, agertuko dira gehiago ere, Bai. Zenbat eta gehiago ikertu. Adibidez, epaiketak altxor bat dira. Bai, Bueno, zagi oin gedatuak alterantzez izango ditu denak igual, baina Xuberoan badia xikitoak izeneko bertso kopla Bai. estilo bat, gehienetan neskak mutilak neskari irainezko bertso batzu dira, eta oso, eta horiek, ez dakitzenik ze ustez, noizko zatze duen orain arte, eta 19. mendean, eta baina oin dela iaz, oin dela 2 urte izango dira, ja. Gidor Bilbaok argitaratu ditu xikitoen oien artek jasotako xikito batzuk, bai. oien arten poesiaz, euskal poesiak edo liburuan ezagutzen ez ziren, oie liburu horiek argitaratzen ziren edizio beraiko liburu ale guztiak igual ez ziren berdinak. Eta orain arte gorde direnetan, edo ben ezagutzen zirenetan, Baionako liburutegian, Pariskoan daudenak eta zeuskaten horri batzuk. Eta Grenobleko liburutegian aurkitu dut beste ale bat, beste, ez dakit, 20 bat orrialde gehiago dituena xikitoekin. Eta xikito horiek, 17. mendeko liburua da, xikito horiek kendu ziren irainezkoak zirelako, edo, eta da xikito eta perraka. Neskak mutilari kantatzen dio, eta xikito, esaten du bukaeran, eta mutila neskari kantatzen dio, eta perraka. Eta horiek hor badaude neskak 17. mendean Zuberoan kantatzen zuten. Badaude, bai. Eta gehiago agertuko dira. Bai. Antikuarioetan eta agertzen dira batzuetan horlakoak. Hau da, argitaratutako liburu bat, baina ale guztiak ez dira berdinak. Eta ezautzen diren aleetan ez zauden horiek. Eta gero anonimo guztiak, ez? Zeinek egin zituen? Hauek era anonimoak dira. Bai, mutila eta neska daude. Zeintzu dira gileak. Galdera gehiagorik edo... Ez dago sartik. Bueno, iruditzen bazaizue, eskertuko dugu berriz ere Ana Isabeli bere ekarpen hau, egia esan, espero dut hau liburu baten edo lako zer nunbaiten geratu da dia gure zeran, zer iruditzen zait, askaula aurriritzi pilo bat, memoria handiagoa dakagu iragan hurbilekoa eta ez da inbeste igual, hain urrutiago dauden beste inbeste kondaire eta historioekin. Formak desberdina dira. Formak. Adibidez, txikito eta perraka, ez? Edo eresiak, baina dena dira errimatuak, dena dira neurtuak, eta kantatu egiten ziren. Bertsoen ezaugarri guztia dauzkate izen desberdinak. Zarragoek, izen desberdinak dauzkate. Baina hori normala da, ez? Askotan, bueno, ibilbide badaukago eta heldugarenera, baina, bueno, Jon Maiak ere iragarri du, Zumaian egin behar duela Itzurunen, edo egin behar duela horrelako jaialdiren bat. Gaur egun ere, ohiko moldeetatik aparte egiten dira gauzak. Baina zorionez, kontserbatu egiten ditugu talenez. Bale, igual txalotuko dugu berriz ere eta eskertu. Venga. Zuei, hor egoteagatik. Bai, bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko eta ondo izan.